Europak beste behin lotza urritu ditzake Espainiako justizia eta banka, oraingoan IRPH indizagatik. Astelenean gai aztertu zuten Luxemburgoko auzitegian eta epaitegiak uda igaro eta gero emango du ebazpena. Auziak Gasteiztik Luxemburgora egin du bidea, Gipuzkoako IRPH Stop plataformako abokatuen urtetako ekiminari esker. Funtsean, Europako justiziak erabaki behar du ea indize hori abusuzkoa izan den eta ea bankuek soberako kobratutako diru guztia bueltatu behar dieten bezerbai, atzerako eraginez. Itxaropen eta kezka handiak eragin ditu auziak. Itxaropena kaltetuen artean espero dutelako Europak beraien alde egitea 2016an zoru klausularekin egin zuen bezala. Eta kezka bankuen artean balitekelako denera 44.000 milioi euro itzuli behar izatea. IRPH-a indize bat da, hipoteka maileguen interesak finkatzeko erabili zena. Euskal aurrezki kutxek ere maiz erabili izan zuten adreioaren burbuilaren garaian, bereziki kutxabankek. Euriborra baino egonkorragoa zela esan esaldu zuten, baina Euriborra minimoetara jaitsi zenean, IRPH-ak dezente garestiago jarraitu zuen, hilero 300 euroko gainkostua zekarren. Kaltetuek manipulaziotzat eta abusutzat jo zuten, ez ordea Espainiako auzitegi gorenak. Orain, Luxemburgok du azken hitza.